Gaur, Eusko Jaurlaritzaren 2013-tik 2016-rako bake eta bizikidetza plana onartu dugu. Jaurlaritzak arlo horretan jarduteko ezarritako lanabesak biltzen ditu plan estrategiko horrek hain zuzen ere. Azken 8 hilabeteetan, Jaurlaritzak ahalegin berezia egin izan du 28 ekarpenak planaren baitan integratu ahal izateko. Planak, beste alde batetik, oinarritzat hartutako printzipioak biltzen ditu atarikoan, eta Eusko Legebiltzarrak onartutako zoru etikoa delako hori ere jasotzen du bere eranskinean hitzez-hitz jasota. Jaurlaritzaren jarduera eta konpromisoa da planean jasotako 18 ekimenak gauzatzea hurrengo 3 urteetan, aldi hau, bizi dugun aldi hau, bakearen eta elkar bizitzaren normalizazio sozialaren legegintzaldi historikoa bilakatu dadin. Jaurlaritzak badaki jakin ere zailtasunak aurkituko dituela bide honetan, baina gure konpromisoa da seriotasunez, erantzukizunez eta zuhurtasunez aritzea lanean, bizi dugun abagune historikoari onura ateratzeko.